Bideo honetan, elektroskopioaren funtzionamenduari buruz hitz egingo dut. Elektroskopioa gorputz bat kargatuta dagoen jakiteko balio duen tresna da. Oso egitura sinplea du, eta kristalezko pote batez, metalezko xafla bi eta kobrezko kable batez osatuta dago. Elektroskopioan dauden kablea eta xaflak egitura metalikoa dute. Egitura metalikoa metal bereko karga positibodun atomo nukleoz eta karga negatibodun elektroiz osatuta dago. Elektroi hauek solte daude eta elektroi hodeia osatzen dute. Objektu batek normalean ez du kargarik izaten, hau da, karga neutroa du, baina energia aldaketa baten ondorioz elektroiak hartu edo bota ditzake. Elektroiak botatzen baditu, objektua karga positiboa izango du, eta elektroiak hartzen baditu, karga negatiboa. Karga gabeko objektu bat elektroskopiora hurbiltzen badugu, ez da ezer gertatzen, elektroskopiak ere karga neutroa duelako. Karga positiboa duen objektu bat hurbiltzen badugu elektroskopiora, objektuak elektroskopiak baino elektronegatibitatea handiagoa duenez, hau da, elektroiak hartzeko joera handiagoa, elektroskopioan dauden elektroiak hartuko ditu. Horrela, elektroskopioan dauden bi aluminiozko xaflak karga positiboa izango dute. Bi xaflek karga berdina dutenez, bata bestearengandik urruntzen dira. Karga negatiboa duen objektu bat hurbiltzen badugu, elektroiak xafletara joango dira. Horrela, bi xaflak karga negatiboa izango dute, eta beraz aldendu egiten dira.